Kaixo, ongi etorriak izan zarete guztiak, seigarren saio honetara autokontsumo kolektiboaren alderdi teknikoak izenburua duena. Dakizuenez moduan, saio hau webinar ziklo baten barruan dago, bertan 10 saio totalera daude, eta aurrekoan funtsezko teknologiak energia komunitateetan ikusi genuen, eta oraingoan autokontsumo kolektiboaren alderdi teknikoetan sakonduko dugu, batez ere autokontsumo fotovoltaikoari dagokionez, baina bai ikusiko dugu zer den autokontsumo kolektiboa ikuspegi zabalago batekin. Beraz, gaur hurrengo ibilbidea egingo dugu, hasteko zer den autokontsumo elektrikoa azalduko dut, gero energia banatzeko ereduak zeintzuk diren azalduko ditut, ondoren martxan jartzeko jarraitu beharreko urratsak azalduko ditut, eta azkenik autokontsumo kolektiboaren adibideak energia komunitateetan aipatuko ditut. Orduan, zer da autokontsumo elektrikoa? Autokontsumo elektrikoa edozein pertsonari bere kontsumorako energia berriztagarria banaka edo taldeka ekoizteko aukera ematen dion, modua edo formula da. Orduan, ikusi genuen lehenengo webinarrean bai, gaur egun arte bakarrik guk erabiltzaileak ginela, ezta, kontsumidores. Baina orain autokontsumo elektrikoarekin batera bai, sorkuntza agentak izan gara, hau da, produktores. Orduan, prosumitzaile hitza berria agertzen da bertan. Baina, bai, autokontsumo hitza entzuten dugunean, normalean fotovoltaika, eguzki plaka fotovoltaikoak burueratzen zaizkigu, baina hemen aipatzea, ikusi aldozuen moduan, beste teknologiak batzuk bai erabili aldirela autokontsumo elektrikorako, adibidez, eolika, mini hidraulika, edo biomasa elektrikoa, ezta. Eta bai, instalazio hauek, autokontsumo instalazio hauek egin aldirela estalkietan, lurzoruetan edo eraikinetan. Beraz, hemen jartzen dago, ezta, kontsumitzaile batek edo gehiago kontsumorako instalazioetatik hurbil eta instalazio horiei lotuta dagoen energia elektrikoaren kontsumoa izango zela autokontsumoa. Eta hemen ikusten dugu IDAEk egindako gidaren laburpena, autokontsumoko izapideko gida profesionala deitutakoa, eta bertan ikusi dugu gida honen aurkibidea. Azkenean, bertan instalazio fotovoltaikoak tramitatzeko orduan, instalazio fotovoltaikoak egiten duten enpresak badaude, orduan guk ez gara arduratu behar prozesu honetaz, baina ondo dago zein urrats eman behar diren jakitea eta bertan jarraipen bat egitea, ezta? Orduan, esan dudan moduan, autokontsumoa bi motatakoa izan alda, autokontsumo individuala edo autokontsumo kolektiboa, energia komunitateen inguruan hitz egiten ari garenean beti autokontsumo kolektiboari egiten diogu erreferentzia, energia komunitateen proiektu bat delako partekatua eta pertsona desberdinaz osatuta, baina autokontsumoa bai individuala izan daiteke. Autokontsumo individuala izango zen instalazio fotovoltaiko bat kontsumitzaile bakar batekin egotea, bai partikular bat edo enpresa bat, eta adibidez, bere estalki propioa izatea, bere mantenua, instalazioaren gastuak eta holan, guztia bere kabuz aurrera eramatea, eta autokontsumo kolektiboarekin, eta autokontsumo kolektiboa hitz egiten garenean, autokontsumo kolektibo fotovoltaikoa izango zen hainbat kontsumitzaile instalazio fotovoltaiko baten proiektu barruan. Hau da, autokontsumo kolektibo fotovoltaikoa, pertsona talde bat energia elektrikoa kontsumitzea ahalbidetzen du instalazio fotovoltaiko bakar batekin, ezta? Eta hauek bizi aldira eraikin berdinean edo eraikin desberdinetan. Gaur egun daukagu limite bat dela 2 kilometroko irradio batean partekatu aldugula instalazio fotovoltaiko baten energia, baina espero da 5 kilometrora handitzea. Orduan, zer ezberdintasun eta zer antzekotasun dekogu energia komunitateen eta autokontsumo fotovoltaikoaren artean? Alde batetik, zer berdintasun, oinarri kolektiboa eta kooperatiboa elkarbanatzen dutela, azkenean bi modeloetan, bi ereduetan pertsonak ados jarri bar gara proiektua aurrera eramateko, gero bai tokiko eremu geografikoa, esan dudanez autokontsumo kolektiboan deko hori 2 kilometroaren muga, baina gero bai energia komunitateak azkenean tokiko energia komunitateak dira, ezta? Hori edo eremu edo tokiko karakteristika hori, ezaugarri hori, garrantzitsua da azpimarratzea. Gero bai ekipoak eta zerbitzuak partekatu egiten direla,
Biak bai trantsizio sozioekologikoko tresna garrantzitsu bat dira eta azkenik eragile garrantzitsua izan daiteke bai energiaren sektorean, ezta? Lehen ikusi dugu eskema honetan, hori, duela gutxi arte kontsumitzaileak bakarrik saretik jasotzen denuen elektrizitatea eta jazta. Eta gaur egun kontsumitzaileak, saretik hartzen dugu energia, baina gero bai gai gara gure elektrizitate propioa sortzeko eta sobirakinak izatekotan, zarera injektatzeko, gero ikusiko dugu hau hobeto. Orduan, ze desberdintasun dauz autokontsumo kolektiboaren eta energia komunitateen artean, alde batetik energia komunitateak gobernantza egitura bat behar dutela, eta erakunde juridiko bat izan behar dutela, ordea autokontsumo kolektiboa ez. Gero, gizarte berrikuntza eta berrikuntza teknologikoa sustatzen dute energia komunitateak, baina autokontsumo kolektiboa ez bakarrik, sorkuntza berriztagarriaren proiektu bat da, eta listo. Eta gero, energia zerbitzuaren aniztasuna adibidez, energia komunitateak egin ditugu mota askotako aktibitateak, aurreko webinarren ikusi genuen bezala, energia termikoarekin zerikusia dutenak, eta bai energia elektrikoarekin zerikusia dutenak, baina autokontsumo kolektiboaren kasuan, energia elektrikoari egiten diogu erreferentzia, ezta? Orduan, berrikuntza teknologikoari dagokionez, hori energia komunitateak ez dira soilik mugatzen teknologia fotovoltaikorako, baizik eta hainbat teknologia martxan daude eta proiektu desberdin egin aldira, hibergazioak eta ikusi genuen aurrekoan. Baina behar bada, une honetan galdetuko zarie, eta ze onuradeko autokontsumo fotovoltaiko baten parte edo kide izatea, alde batetik alderdi edo onura sozialei dagokionez, erabiltzaileen burujabetza energetikoa handitza, bestetik herritarren ahulduntza, esan dugun moduan beste webinarretan, ezta? Hori, formakuntza, burujabetza energetikoaren arloan, hori, autonomia hori bebai izatea, eta gero jabetzaren beroa handitza, hau da, komunitate sentimendu hau handiagotzea. Ingurumen arloari dagokionez, karbono dioxido emisioak murriztea, energia berriztagarrien apostua egitea, eta garraioak eragindako energia galerak bebai murrizta. Azken finean, tokiko energia kontsumitzen badugu, garraio distantzien energia galera horiek bebai murriztu egingo ditugu. Eta azkenik, alderdi ekonomikoei dagokionez, alde batetik prezioaren igoeran aurkako babesa bat sortuko dugu, hau da, gure proiektu fotovoltaikoa edo gure autokontsumo proiektua izango dugu, orduan, kanpoko eragileek gure elektrizitatearen prezioan izaten duten aldakuntzak ez ditugu hainbeste pairatuko, bestalde, energiaren fakturan aurrezta lortuko dugu, eta gero bai lanpostuak sortzea, tokiko ekonomia mantentzea eta bar, lortuko dugu azkenean tokiko proiektu bat sustatuz. Behin onurak jakinda, autokontsumo kolektibo baten azpiegitura hurrengoa izan daiteke, sorrera edo sorkuntza ekipoak, kasu honetan irudian ikusi aldugu eguzki panel fotovoltaikoak, baina hemen jartzen dugu bai, sorgailu mini eolikoak izan aldirela. Gero bai, ekipo elektronikoak eta kableatua izango genuke adibidez, inbertsoreak, konektoreak, babes elektrikoak eta bar. Gero, kontagailua, kasu askotan kontagailua gure etxebizitzan daukagun berdina da, eta ez dugu bat erosi behar, baina, beste azpiegitura bat izango zen autokontsumoan beharrezkoa dena. Eta azkenik, nahi izatekotan, miratzea hau da litio-eusko bateriak adibidez. Orduan, hemen, gidaren arabera, hemen jarri ditugu irudi hauek, banakako autokontsumoa konpentsaziora lotu alda, edo bebai, konpentsazio gabekoa, eta gero autokontsumo kolektiboarekin berdina, konpentsazioarekin lotuta, edo konpentsazio gabekoa. Baina, zein da ohikoena, hemen ikusten dugu eskematxo bat, non alde batetik autokontsumo individuala dekogu, baina, auzokide bloke batean ez da ohikoa autokontsumo individual bat egitea, edo bakarrik auzokide gutxi batzuentzako proiektu bat egitea, hemen jartzen da, grisez jartzen den izango ziren kasu hauek, eta ohikoena berdez markatutakoa egitea izango zen orduan autokontsumo kolektiboko proiektu bat izango genuke, non bezero edo lagun gehienak proiektuan parte hartzen duten, bebai zerbitzu komunak, hau da, igogailua, argiteria, portalen argiteria eta bar, bertan bebai proiektuan sartzen den, eta gero hori, instalazioa erabilera komunitario edo partekatu bat dauka. Orduan, hemen izan alda autokontsumo kolektiboa
konpentsazioarekin edo konpentsazio gabekoa, baina, kasu gehienetan edo ohikoena da konpentsazioarekin izatea. Eta bukatzeko aipatzea aurrerago sakonduko dudala autokontsumo kolektiboa arautzen duen errege dekretuan, baina, momentuz esatea hau izango zela egitura ohikoena. Autokontsumoko modalitatekin jarraituz, sarera konektatuta egoten ohi dira instalazio hauek, zergatik, azkenean sareko babesa izateko, ezta? Batzutan gure produkzioa altuegia izango da eta guk ez dugu hainbeste energia, orduan sarera konektatuta bagaude, soberakin horiek sarera bota alditugu, eta aldi berean eta alderantziz, eskaera handia dugunean eta gure instalazio fotovoltaikoak ezin alduenean hainbeste energia sortu, guk energia behar horiek saretik hartu alditugu, ezta? Orduan, zertarako, isurtzeko energia saretik eta bebai jasotzeko. Orduan, azkenean guk esaten duguna, ezta, hemen behan jartzen dugu, ezta, ekoizpen berriztagarria aldizkakoa dela, eta denborari lotuta dagoela, ez da fenomeno klimatologikoei adibidez. Eguzkia ez badago, plaka fotovoltaikak ez dute energia sortuko. Gero, energia gehien sortzen den eguneko uneak batzutan bat datoz etxean ez gauden uneekin, adibidez eguerdietan, eta aldiz gauean etxean gaude eta eguzki orduak ez daudenean etxean gaude batez ere neguan, baina ez daukagu eguzki elektrizitate produkziorik, ez da? Orduan, sarera konektatuta egotea ahalbidetzen digu gure kontsumo habituekin mantentzea. Orduan, sarerako konexioa mantentzea gure kontsumo ohiturekin jarraitzea ahalbidetzen digu. Bestalde, zer gertatzen da soberakinekin? Alde batetik, kasu askotan autokontsumoko sistemak sare elektrikora konektatuta daudenez, soberakin horiek saldu aldira sarera. Alde batetik, enpresa merkaturatzailea edo komertzializatzailea dekogu, hauek energia saltzen diete hornidura kontratuen bidez, hau da, gure faktura elektrikoa ematen digun enpresa da. Gero, enpresa banatzailea dekogu, hauek energia elektrikoa banatzeko sarearen jabeak dira, hau da, kableatuaren jabeak dira, eta banaketa zerbitzua ematen dute, haren kudeaketa, operazioa eta mantentzelanaren arduradunak izanik. Bestalde, enpresa instalatzaile gaitua dekogu, hauek, instalazio elektrikoan espezializatutako pertsona fisiko edo juridikoak dira eta plaka fotovoltaikoak instalatzen dutenak. Ondoren, autokontsumaren kudeatzailea dekogu, hau izango zen kontsumitzaile elkartuen ordezkari bat, adibidez energia komunitate bat izan alda autokontsumoaren kudeatzailea. Gero, autokontsumaren erabiltzaileak, aurretik esan dudan moduan, kontsumitzaileak, ekoizleak edo prosumitzaileak, hori kontzeptu berri hau energia kontsumitzeaz gain, bai sortu egiten duten pertsonak. Eta gero azkenik, instalazioaren titularra eta instalazioaren jabea dekogu. Instalazioaren jabea, baliteke jabea energia zerbitzuen enpresa bat izatea, edo jabekideen komunitatea, eta bar. Eta instalazioaren titularra izenak esaten duen moduan, instalazio baten titular gitza izena ematen duena da, izan alda banakakoa edo kolektiboa, eta instalazioaren noren izenean dagoen papela da. Orduan, energia banatzeko ereduei dagokionez, lehen, esan dut, banaketa estatiko edo dinamiko bat egon aldela. Orduan, hemen ikusi aldugu,
bi eredu hauen alderaketa. Alde batetik, energia banatzeko eredu estatikoa eredu simpleago bat da, eta banaketa koefiziente finkoak eta konstanteak erabiltzen dira autokontsumo kolektibo bateko parte hartzaileen artean sortutako energia banatzeko. Hau da, urteko ordutegi guztietan, ordu guztietan, portzentai bera jasoko du pertsona hau. Bueno, edo pertsona bakoitza. Eta gero, energia banatzeko eredu dinamikoari dagokionez, banaketa optimizatuago bat da, eta eredu estatikoan ez bezala, sistema honi esker banaketa koefiziente desberdinak jarri aldira urteko ordu desberdinetan, eta horrek esan nahi du kontsumitzaileen bakoitza jasotzen duen energia egunean aldatu daitekela. Adibidez, energia komunitate batean, kide batek bakarrik udan egoten bada etxean, baina beste batek soilik neguan, bi kontsumitzaileen artean portzentaile horiek doitu aldira, eta horrela bi kideak, bi familiak gehiago aprobetxatzen dute eguzki sorkuntza fotovoltaikoa. Orduan, eredu dinamikoei edo banaketa dinamikoei dagokionez, beharrezkoa da kontagailu adimenduak edo blockchain teknologiak erabiltzea, azken finean eredu estatikoak eta banaketa estatiko hau nahiko erreza izango zen egiteko, eta neurketa teknologia sinpleagoarekin egin alda banaketa nahiko on bat. Orduan, energia banaketa estatiko hau egiteko neurgailu simpleekin ondo egin alda eta nahiko emaitza onak lortu alditugu, baina banaketa dinamiko bat egin nahi badugu, kontagailu adimenduak beharko ditugu eta blockchain teknologia. Azkenean, kontagailu adimenduekin lortzen duguna da ordukako datuen flusua ematen duten datuak fidagarriak eta zehatzak izatea, eta hori bikiden arteko konpentsazio edo optimizazio hori zehatz-mehatz egitea, eta gero blockchain teknologia ahalbidetzen duguna da, azkenean, hemen jartzen duguna, ez da, kontsumitzaileek energia beren artean zuzenean erosi eta saldu peer-to-peer kontzeptua 8. webinarrean gehiago sakonduko duguna, eta energiaren trazabilitatea bermatu, eta aurrelako gauzak, ez da. Hau izango ziren, etorkizuneko energia komunitateen joerak eta ekintzak. Orduan, oin badaukagu pertsonak, enplazamentu bat, eta autokontsumo kolektiboko instalazio fotovoltaiko bat aurrera eman behar dugu. Ze urrat jarraitu behar dugu hau martxan jartzeko. Azteko, lehenengo urratsa izango zen instalazio fotovoltaikoaren azterketa tekniko-ekonomikoa, alde batetik, alderdi teknikoari dagokionez kontsumoaren analizi bat egin beharko dugu, eguzki radiazioaren eta espero den sorkuntzaren kalkulu bat, eta hauek alderatu, hau da, sortutako energia eta behar energetikoak alderatu eta bebai autokontsumo portzentaia atera, eta gero, sistemaren dimentsionamendua, bateriaren viabilitatea, hau da, bateriak zertuko ditugu proiektuan, edo ez, gauza hauek aztertu, eta gero, alderdi ekonomikoari dagokionez, proiektuaren errentagarritasuna aztertzea horretarako, adierazle batzuk erabili aldira, adibidez, payback, TIR eta hauek. Behin ikerketa hau izan da, energia zerbitzuen enpresa batera, fotovoltaika instalazio enpresa batera, edo abar, joan galgara, eta memoria edo proiektu tekniko bat eskatu. Oin, zer pasatuko zen, hasieran esan dut, enpresa instalatzaileak arduratzen dira guztiaz, baina, hemen aipatzea ondo dagoela jakitea autokontsumaren dekretuak zer esaten duen, azkenean autokontsumaren baldintza administratibo, tekniko eta ekonomikoak erregulatzen duen araudia, behintzat komunitatearen kide batzuk araudia ezagutza ondo legoke, eta araudiak bi modalitate nagusi ezartzen ditu, ez da, hau aurretik aipatu dut, baina, alde batetik autokontsumoa soberakinik gabe, hau da, instalazioak berokuntzaren aurkako sistema bat du, baina banaketaren zarera energia injektatzearen ez du ahalbidetzen. Hau da, hau izango zen, zarera konektatuta ez dagoen instalazio bat, hau da, guk deko gure autokontsumo instalazioa, baina soberakinak ezin ditugu zarera bota. Eta gero, autokontsumoa soberakinekin. Kasu honetan, instalazioak bere energia soberakinak zarera isuri aldu, eta hau bi modalitatetan egin aldau. Azteko, konpentsazio simplifikatuari atxikita egon alda, eta hau gure komertzializatzaileak edo merkaturatzaileak faktura elektrikoan konpentsatu egiten du diruaren bitartez, eta gero beste modalitatea izango zen konpentsazio simplifikaturik gabeko. Hau da, soberakinak zuzenean sartzen dira merkatu elektrikoan. Orduan,
behin hau jakinda, behin instalazio fotovoltaikoaren lehenengo azterketa bat izan da. Eta kontzeptu hauek argi izan da, zeintzuk dira jarraitu beharreko pausoak? Jarraitu beharreko pausoak hurrengoak litzateke, hasiera baten proiektuaren aurkeztea, hau da, esperientzia irekitzea, planoekin, aurreproiektuekin eta bar. Gero, bigarrenik, berrikuspena, hau da, bideragarritasun azterlana egitea, baldintza teknikoa jasotzen duena, konprobatzea, egiaztatzea, eta dena ondo badago, hirugarren urratsera pasatzea, hau da, baimen ofizialak onartzea. Eta proposamen onarpena sinatzea. Hiru pauso hauekin, lehenengo fasea amaituta egongo zen, hau da, eskaera eta baimenak tramitatuta izango genuke, eta bigarren faseera pasatu algara, hau da, eraikitzera edo obrara. Orduan, laugarren urratsa instalazioa edo obra martxan jartza izango zen, hain zuzen ere, eta aldi berdean instalazioa zuzena eta dena segurua dela frogatzeko dokumentazioa behar dugu. Behe-tentzioa izatekotan argazkiak eta ekipo ziurtagiriak, eta goi-tentzioa izatekotan baimendutako kontrol erakundeak, hau da, oka erderaz, okaren ziurtagiri bat beharko genuke. Azken egiaztapena, hau da, obraren amaierako erregistroa egin beharko zen, eta honekin hirugarren fasera pasatu algara. Hau da, legeztatze eta martxan jartzeko fasera eta azken fasera. Fase honen lehenengo urratsa izango zen instalazio elektrikoaren ziurtagiria entregatzea eta sartzeko kontratu elektrikoa berrikustea eta sinatzea. Behin bi dokumentu hauek izan da, hurrengo urratsa jarduteko azken baimena jasotza izango zen, hau banatzaileak ematen digu, eta FON izeneko dokumentua da. Eta azkenik kontratazioa, hau da, enpresa banatzaileak, enpresa merkaturatzailearekin kontaktuan jartzen da, izateko autokontsumo kolektiboko proiektu bat egin dela, eta enpresa merkaturatzaileak egin behar diren konpentsazio energetikoak eta ekonomikoak isladatzen ditu gure faktura elektrikoan. Beraz, webinar honekin bukatzeko autokontsumo kolektiboaren adibideak ikusiko ditugu energia komunitateetan, horretarako energia komunitatea aurkeztuko dut. Hau, Manzanaresen El Real udalerrian dago, Madrilko komunitate erkidegoan, eta sustatzailea udalerria izan zen, guztira 15 familia daude, gero kiroldegia eta ikastetxea bebai. Eta udal kiroldegiko teilatuan egin zen autokontsumo partekatutako instalazioa, eta bertan 100 kilovatio pikoko potentzia instalatu zuten. Kasu honetan bebai adibidez bateriak badute. Eta bestalde, hemen gertu La Sierra Arabako herrian, Mendiaran Urpartzuergoa, La Sierra Batzar Administratiboa, herritarrak eta Zala Espazioa energia komunitate bat sortu zuten, eta lehenengo instalazio fotovoltaiko bat aurrera eraman zuten. Kasu honetan instalazio txikiagoa da, 30 kilovatio pikoko potentzia duena, eta plakak urponpa dagoen teilatuan eta autoen aparkalekuaren markezinan instalatu dute. Beraz, hau izango zen dena gure partetik, mila esker beste behin gurekin egoteagatik, hemen daukazue gure informazio kontaktuak, eta hurrengora arte. Agur!